Orduan, ze tokatzen zaigu orain? Egingo dugu lepoaren partea, hortarako esternokleidomastoideoa eta trapezioak definitu behar dugu pizkatxu bat. Vale? Orduan, ze egingo dugu? Sortuko dugu bola bat, mes, esfere, bai? Bola hartu, gorantza egin, txikiago egingo. Bai? Epa, txikiago. Eta ber, aketza, esternokleidomastoideoa nondik nora doa? Hau da, esternokleidomastoideoa da hau. Non hasten da? Belarri atzean, ez da? Eta non amaitzen dau? Klavikula hemen, gutxi gora bera hemen. Bai, begiratzen badugu interneten. Vale. Fijatzen bagara hemen, behitxu. Amaitzen dau klavikula, hemen bi klavikula topatzen diren tokian, erdian. Vale? Bi giar dira, baina gu kontzentratuko gara honetan, eta hau sugerituko dugu pizkatxo bat. Bueno, orduan, egingo duguna izango da, hartuko dugu hemendik, eta bultzatuko dugu gorantza kon proportional editing, hau txikia egingot. Eta jarri behar dugu punta bat. Hemen atzean, ez da? Belarriaren atzekaldean, gutxi gora bera. Eta beste punta, klavikula dagoen tokian, bi klavikulak topatzen diren tokian. Hemen gutxi gora bera. Vale? Kontuz, ez badugu nahi, izatea zabalegia gure lepoa, hau sartu, bale? Sartu barurantza. Honek ez dugu izango ere lepo bat super potentea. Vale? Hau potolo egingo dugu hemen, potolotuko dugu hemen pizkatxu bat, sartuko dugu. Un gutxi gora dela, un más o menos. Vale. Hemen sartzen da, oso ondo. Vale, honi apply all trans egin, duplikatu alizateko eta mirror egin alizateko beste aldean, eta mirror egin. Orain ebaluatu dezakegu oso potoloa badan. Bueno, hortxe jarriko dut. Urrundu, bale? Eskulpitzerakoan ohitu urruntzera, gauzak urrunetik ikusi, ez bakarrik gertutik. Bale? Orduan, hor esternokleidomastoideoa badau, hemen ze hostia dau. Trakea, ez? Eta hemen dakagu, adaren ezurra edo... Ez dakizela esaten zaion da euskeraz. Bai, hau ateako pizkatxu bat, da que sea un poco machote. Vale, ahí. Esto es un novita, joder. Egiten dugu bat benetazkoa. Venga, va, zeo zer ikasi behar dugu, joder. Vale, orduan, dakagu hau, esternokleidomastoideoa jarrita eta trakea ja jarri da, porque jarri genuen zilindora jartzerakoan, ezta? Ze giar faltatzen zaigu, atxean dagoena? ¿Cómo diríais de otra forma te quiero? Trapecio, pues trapecio, ¿vale? Venga, trapecio. Orduan, jarriko dugu trapezioa bere tokian, behiratuko dugu trapezioa zelako dan. Vale, trapezioa da giar haundi bat. Vale, sostengatzen laguntzen dau burua eta laguntzen dau ere bizkarrarekin eta, vale, konektatzen dau dana. Hori kargatzen zaigu pilo bat. Neri kargatzen zait, que flipas eta mareatzen az, batzutan. Vale? Se le nota a la gente que se enchufa. La gente que se mete? Sí. Acumula mucho. Bai. Ere estresak egiten dagoena da giharrak uzkurtze ditu, bai? Estresakin dabiltzan jendea, gabiltzanok, eta odola ez da uste pasaten burmuinera. Horregatikan mareatzen zara. Vale? Orduan, inoiz estresa bakazue, bakizue, oza, estresa, edo mareatzen bazarete, oso posible da trapezioa kargatuta egotea, eta hoberen egin dezakezuna da, apretatu horrela eskuekin, bai? Eta da, ordenagailuan ibiltzen garenok, da egiten dugulako hau. Vale? Hau egiterakoan, nik laguntzen zaituzte danean, eta egiten dut horrela, uzkurtzen dut, eta badoa kargatzen, y al final,
me mareo. Así que, chavales, zaindu zaitezte. Zaindu behar dozue eskumuturra eta zaindu behar dozue lepoa. Venga, eta begiak, begiak vais a acabar jodidos. Vale, bagoaz, beste bola bat egingo dugu. Vale, bola hau jarriko dugu gutxi gora bera trapezioaren garunan dagoen inserzioan, gutxi gora bera. Bai? Eta hartuta puntu bat, erdikoa, egingo dugu gorantza. Kokatuko dugu hor. Eta bestearekin egingo dugu berantza. Eta kokatuko dugu gutxi gora bera bizkarren erdian. Hemendik. ¿Dónde coño estás? Se me ha ido la vía, A ver, hemen. Vale? Eta erditik aterako dugu. Ai, ze txarto egin dudan. A ver. Vale, eta erditik hartuko dugu hemendik eta botako dugu pizkatxo bat kanporantza. Eta ona. Es el Noblita Ciclau. Ikasi behar dugu anatomia pizkatxu bat, oso importantea da. Bale, orduan, hor daukagu gutxi gora bera, fijatzen bagara hemen, biratu esakezu interneten, olako katxarroa da, eta insertatzen da, esan dizuedan moduan, hemen daukagu pertsa moduko bat, eta pertsan, hori, esan ditzen da, sorbaldak eta pektoralak eta dana sartzen da, ez? Deltoide, pektoral, trapezio, horietanak insertatzen dira justo eskin honetan, bale? Pertsaren puntan. Venga, pues daukagu hau, pues una de apply all trans, egingo diot hemen subdivision bat sartu. Eta mirror. Vale, apply all trans, kontuz, hortxe. Vale, trapezia, orain ja ikusten egin ez, trapezia dala oso, goiko parte dala oso estua, ingot pizkatxu bat potoloago. Que vale que es un elfo, pero joder, que dau entrenatzen, vale? Para luchar contra Ganondorf. ¿Tienes Ganon? ¿Por qué tu topología queda bonita la mía? Ba, nire akasla nazelako. Me parece mal. Ez da lehenengo aldia egiten duela hau, también, ¿no? Suele pasar. Vale. Nahi badozue are anatomikoagoa egin, jarri dezakegu beste esferatxu bat, baina hau sutilagoa da. Eta da, esternocleidomastoidearen bikaren parte hori esan dizuena, doala gutxi gora bera. Hemendik, gutxi gora bera, bale? Hola, pues ser. Vale, honi apply all trans eta mirror. Joder. Buah, me he pasado, A ver, Chan, segundo.
Urrundu eta begiratu ondo urrunetik. A ver. Tiene buen cuello. Yo no he ido, pero sí tengo problemas. Fernando Alonso, Ah, Vale, holako zeo zer, salatuko dut. Eta pasatuko dizut irudi bat. Eta 3/4. Zabala egin diot buruan ikuste. Pero bueno, da, es así. Se te da un aire, ¿no? Andero. ¿Se me da un aire? Una brisa, ¿no? Un poco. ¡Hostia, Paco Lobato! ¿No? ¿Cómo? Ya lo he aceptado, ya. Pero ¿cómo que Paco, tío? Pues empezó Antonio. Dau oso, atzeko parte da un poco churururu, pero bueno. A ver, eso está churururu. ¿Qué? ¿Eso está churururu? Entonces a mí estaba chiririririburu. ¿Qué es esto? Vale.